Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Bueno, Robert, aurtengo ostiralmean ere Arpegi taldeak ez du hutsik egin, Leidorren izango da. Kontatu iguzu aurtengoan, gaurkoan ostiralmea izan da, zer ikusiko dugun hemen Leidorren? Bueno, ba, ikusi urtero bezala, pixka katxondeoa, aber jendek ondo pasatzen eta nik uste jendea etortzeala barra egiteko gogoekin, da aber lortze deun, beti bezala. Aurtengoan ze gai jorratuko da, zer ikusiko dugu hemendikan gutxira eszenatoki gainean? Ba, denetatik egongo da, pixkat katxondeo pixkat, playbackek numeroko egongo die, bai zuzenein pixkat, moldatutako numerok gure estilora non moldatutako numerok bai egongo die. Bueno, ba, kartelan azaltzen dan bezala, gaietako bat, numeroetako bat izango da monja inguruko numero o musikal bat. Ateako gea eta pixkat moldatuko dugu Arpegiko katxondeo hoi, bilduko dun estilo batea eta a ber, ondo ateatzen zaigun. Zenbat denbora damakizue gaurko ikuskizun hau prestatzen? Ba, egia esan urte osoa, batzuk gehiago beste gutxiago, baino, egia esaten baizut, bat bukatze deunen, ja hurrengo urteko espektakula prestatzen haste gea. Así que entsaiatzen hilabete bat hola damakigu, baino prestatzen denbora dexente ematen digu. Asko kostatzen al da horrelako funtzio bat edo antolatzea? Bai, dexente, zatik ideiak atea behar die, denak ados egon behar deu, dena gustoa, eta denak ondo pasa behar deu baita prestatzen eta aktuatzen. Eta hoi lortzea konplikatu xamarra da. Bai. Izugarrizko arrakasta izaten duen ikuskizun bada, urtero Leidor bete egiten da, zergatik etortzen da jendea? Ba, lehen esan dizuten bezala, nik uste ondo pasatzuela jendek eta hoi eskertu diteula. Barra pixkatin, lagunak eta ezagunak, pixkat ondo pasatzen ikustea, eszenarion, eta nik uste horrek asko iteula gaur egun. Bai. Pentsatzen dut ikuskizuna eta gero parranda pixkat edo egingo duzuela, ez da? Ba, bai, hoi da puntu importante bat, dena bukatu eta egia esan gusto hartzen die gin tonic pare bat, eta bai, gusto egote gea, bai, bukatutakoan. Batez ere ondo atatzen bada. No, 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 no. No. Bueno, Edurne, ikuskizun hasi aurreko minutu hauetan kontatu iguzu, bueno, nola sentitzen zean eta nola sentitzen zareten taldekideak. Bueno, ba, azkeneko momentuak izate urduri ote gea, tope ote gea gainaz, pixka kesi bazkaldu deula eta ardo pixka bat aztea, bueno, tope ote gea, baina bueno, batez ere urduri, urduri, oso urduri. Zein izango gaurkoan zure egitekoa? Bueno, ba, buf, aurten lan dexente jarri jate, eta gioi dexente ikasi behar izan ditut, baina ba, atea behar dut, zea, amonan haziken, gero beste baten atea behar dut, dantzari bezala, Amy Winehouseen dantzaritako bezala, beste baten debate bateko buru bezala, bueno, eta hainbat tokatzen zaizkit, aurten dexente dauzkat. Aipatu digute ikuskizun bat bukatu eta hurrengo urterako jada ideia edo pentsatuta izaten duzuela, pentsatzen dut prestaketa lanak handiak izango direla, ezta? Bai, eta, bueno, ni lasaiago egoten naiz, baina hemen batzuk makina batzu die. Aurten ja teie hurrengo urteko pentsatzen, da, bueno, ni lasaiago, oraindik hasi berri naiz da ez dauket kargu gehiegi horrekin, baina bai, eta prestatzen, batzuk ja hurrengo urteko gauzak ideia prestatzen, da bai. Eta ideiak ez al dira bukatzen? Ba, hemen batzu makina batzu die. Gainera, ehun guzti ez dakit interneten bida zer da den, da, hau eta bestea, eta bestea, eta bestea, eta ni lasai egoten naiz, baina, buah, batzuk, ez, makina batzu die batzuk, bai. Taldekide dexente aterako zarete oholtzaren gainera, zerk motibatzen zaituzte, ba, bertan parte hartzera eta bertan ateratzera? Bueno, nik uste dut batez ere umorea, ero puntu bat ebauke, hoi baldintza uste dut bakarrenetako dela, ze hemen bakoitza bere ero puntu hauke, eta umorea eta gogoa, eta gero, bueno, pues, elkarrekin kriston ondo emate gea, eta kesi par batzukin da zea, eta oso ondo pasatzen dugu, hemen saioetan da kriston parrak egite dugu. Lotsa gutxi ere izan beharko da, ezta, eszenatoki gainean horrelako gauzak egiteko. Hoi da, gainera, bueno, kontutan hartu aurpegi zerbaitegatik izena du honek, da mucha cara delako, ez? Así que bai, batez ere lotsa gutxi, etxen uzte dugu. Esan beharra daukagu, Leidor urtero bete egiten dela, gaurkoan ere beteko dela, zein da betetzeko sekretu hori? Bueno, ba, kontutan hartu behar da hauek 37 urte damakizki hemen, eta horrek esan nahi du lanak ondo egiten eta entretenimentua dela, ostiraletan bakiu ez da asko egoten Tolosan, orduan modu bada osteguneko ajia pasatzeko egun bada, eta betetzen baldin bada, nik uste dut lana ondo egin duelako, ondo egite duelako, eta hortxe gaudelako. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.